13 urteatik ara honen, da beti ametsa honekin, ametsa betetzeko ilusituakin. Helmuga iritsia momentu, neharra etorri zait, gaizke pasetako urte, familia, neska, nire entrenore gazte, nekin ondianak, eta, bueno, dana izan da eromen bat, dana izan da lertu, eta azkenen ez tezu baloratzen berez dakan balio, bueno, disfrutatzen naiz, ikustet hori joko jendia ikeragarri pozik dola, eta ni nao zerun. Egia zer dugu lortu, pentsatze ez da modu ninten da, ezin da gehiago eskatu. Ostiralian herri guztiak indarrak zituen batu, bandera baten ilusiotan, bandera hori lortu. Danon artian lortu deguna, herri guztia gozatu.